Gaur arraina egin behar dugu eta zenekin aizkolari handi batekin, Aitzol Atutxa. Aitzol Atutxak eta biok oilar ederra prestatuko dugu. Ez dakit aizkora arraina mozteko erabiliko duen, baina saioan jorratuko dugun gaiet labanakin zemuz konpontzea aiz. Aizkorakin hobeto, baina... Aizkorakin hobeto, eta karri aldeka aizkora. Aizkora bai, ekarri dut. Batea zak eta baina horrekin moztu... baina horrekin ez te moztuko, no? Bueno, ni atrebitzen, bi ere ez atrebituko igual. Ni atrebituko, erronka bat botako jat. Peresilia pikatuko jau. Ni aizkorakin da hilabanakin. Ta berzeneko beto pikatziken. Zeinek askarra ba, zeinek hobeto. Hobeto. Vale. Gatu erdik solte eta fin, vale? Venga, utzi nire aizkora. Ba, hemendik ez daldu behar, hemendik helduko jat. A ber, hartu perezil pixkat. Eta hola gero ja pikauta... Labana amotza esan emango niri, ez? Ez, hori behituzak, horrotza zio, baina benetan, Biata eta moztu, Bueno, jarriko debola, jarri, eta pikatu, eta nik pikatu. Venga, ba. Hau zen pikatzik eno beto. Ba, hemen erlojuriko, epailerik edo? A ber, epailiak hortze dek, danak, Venga, beira. Gaur ez horrotza ziok, ondo ekarriek. Horrek ezin beiratu, ez dela behatza moztuko. Zeo zebakik, Bueno, Gustako zaitek apostu iraztia, Vale, bintzik korte hona intziot. Ika apostu errezeki botadek eta... Hain bestea. Ni hemen eskolari bat etorri herrikiroletakoa eta apostu ikin gaben dago, jungotxea, ez da? Da zein de irabazen entzako zaria. Ni listo sekat. Bai, aspaldi. A ver, aspaldi, zika. Bueno, a ver. Hemen botako jau neria. A ver, ze musioken. Nahiko ondo, aizkorakin mozteko, nahiko ondo, A ver, iria. Bueno, Nik aukenduko dut. A ver. A ver, etxian. Ikse moztu, gortzakin edo laganak. Azteko parecido, Berdinketa Igual errantintak aldatu berko izkila, Bueno, biok, nahiko ondo. Ondo ziok, erronka indi jau. Jo, enien sekula perezila moztu aizkorakin, baina ikusi zuen aldala, Baina, txunditutak gatu nauk, ze zorroztuta. Hoi jarri barda azpian, etxean ez egin. Etxean ez egin, ze zorroztuta ekarri egen hau, Ondo, bai. Horra ibiltzi diateko, azkenean, garrantzitsua izaten da. Gaurko entrenamendu aldian daka, baina, bestela harria pasatzen da jagu, eta, ia afeitetzeko moduan. Txukuna. Asko gustatu zaiteki. Olako eskora bat erosi berdean ikagun batian, baserrin ibiltzeko. Bueno, hasiko baituk errezeta iten, hasiko baituk.